seguruenik, jadanik zerbait entzun duzu, San Bartolomeko merkatagune hori geldiarazteko asmoaren inguruan. Hori da hartutako erabakia, administrazio kontseiluan bertan bera ustea proposatzea erabaki dut. Ez da erabaki erresa izan, egia esan gauzak ez dira erresak izaten, eta hau ere ez da erresa izan. Egia da, legealdi hasieratik jende askorekin eta eragile askorekin hitz egiteko aukera izan dudala, entzun dut, eta bertan jasotako gogoetek erabaki hau hartzera eraman naute. Nik uste horrelako proiektu batek, gaur egun ez duela tokirik, ez gune komertzialari dagokionean, ez da ere erdigunean beste aparkaleku bat jartzerako orduan, eta baita ere, San Bartolome inguruan dauden bizilagunek azken urteetan jasan izan dituzten eragozpen guztiei hau ere gehitzea gehiegizkoa izango ditzateke dako. Konbentzituta nago, gure hiriak aurrera egiten duela, elkarrizketatzeko gai garen enean, akordioetara eta negoziazioetara iristeko gai garen enean, eta horren adibide bat da, ez? Guztion artean egitea dagokigulako, bizitzeko, dibertitzeko, lan egiteko eta gozatzeko munduko hiririk onena.